Gaur sortzen elkartetik, gure horren matrikulazio kanpainari begira, gure 3 kanpainak aurkeztu ditugu. Alde batetik kanpaina orokorra, eredua beraztasuna eredu leloa izango duena, eta hor ereduaren komunitatea azpimarratu nahi duguna. Beste alde batetik sakanari begira, Nafarroako sakanako eskoleko horrela eskatua, Sortzeneko Bazkideen eskolak eskatua, Iturrizarreko ur berriak kanpaina jarri dugu martxan. Eta azkena, furgode edo eredua ezagutarazteko Nafarroako zonalde ez euskaldunean o zonalde diskriminatuan. Furgode kanpainarekin eredua ezagutarazi nahi dugu orain arte debekatua egon den herrietan, ez? Otsailaren 15-tik 19 izango da kanpaina, badakigu 19-tik aurrera ere herriz herri ibili beharko garela, benetako matrikula egin arte ekainean, euskeraz eta herrian ikasteko eskubidea bermatu ahal izateko.